Dune gaur da, horren nekorak, Nekorak, hori da. batertxo baten. Eta nekorak non ditugu? Horti barroti dau. Esame, ametik. Horren azpixan, bai, ezke, karo, Beziri dauzelez. Vale, ondo. Esan dulez lehen, honetie txikizenak, Zenir gustatzen dazte. Txikizenak, haundillo bakartzean. Txikize. Hori da. Bale, ba, bueno, errezetekin hasi baino leheno barkatu, esango ditut momentuetan osagaiak, bale? Bale, perfecto. Porrua, kuiatxoa, tomatea, azenarioa, tipula, eta tipula gorria, ardo txuria, soja, eta koloretako piperrak. Eta hemen nekorak. Bueno, Luiskar, presta zitzeko lehenengo biziko platera. Asko ari ez. Hemen daukagu nekorak, eta gaurrengo dune da, bueno, horren nekora beti jaten diez plantxan. Edo gozitxe, edo gitxita eta horraz. Ba, bueno, gu etxen dugu beste era batera. Bai. Hemen dakuse alako barazki batzuk, eta barazkigaz etxen dugu salteu bat, Obiena da azti, ez? Aztia, hori zendak. Obiena da azti. Hori, ondo. Lehenengo dune da, asko gari ez igual apurbet ebaitzen, zerbaitxen ez tozku emongo duen pararik, eta gero engoz zeu kabizeu, eta dauen nien ja bero dute, lehen da bizi jarriko ditugu hemen nekorak, ezta? Nekorak, buelta bat emon gorritxu. Gorritu, bale, orduan tope jarriko eta hemen, indarrian. Ni joango naze honek gauzetxuek etxen, bale? Bueno, lehen ikusi zuzelan etordan eta hor dau beinat. Bai, barkatu, azana joagin nahi zu ebakitzia dibidez? Bai, hori, amendako zu, venga, zeu zeren biko zutan. Hori da. Ez? Bai. Ba hori, onga izena esaten, gure tabernan, garrantzitsuena dala, hori ez, arrainek eta. Bai. Eta gu dakule hori, eruten du beti bandeja bat, lehenengotan, jentie como que arraroa edo, ez? Gero ja oitute dau eta jentieri gustatzen atxo ikusti, ez? Zer jamardun ikustia. Zeu jakitxe zer jango zuen, no? Bai, ala. Gure tabernan be, saltzen dizen arrainek, arrain guztizek, gu salduten du kilotan, por peso. Ez du saltzen zatizek. Hori da, piezako esaten dana. Hori holanda. Bai, ala da, gure kasuan ala etxen ibiltzen gaez, askotan kilo danean, kilo eta berreun, iruren artean janber balin bada kilo eta erdikoa, eta orduan gustatzen zau azken finean erakustia, neurri jakin, ikusteagatikan, ze janber duen, eta gero begira ere, gustukoa dan tamainua. Aitu autope dakat, lehen mailen bota zazu honean. Bueno. Oli joakin pixkat? Bai, bueno, aldo guz sartu, Bai, sartu, Hori da, bizi-bizikan, Gure goitza duek. Uste dute ate bat dauela egiritzen, nonor sartunde, igual el hombre invisible edo nonor sartunde ja, Hori da, hau txikilegi hola ebakita igual, neurri, hau, hola ondo? O nahi zinen beste hola? Barkatu, bai egiritzen onda. Bueno, honela hau txikila, nola nire zuen bakitzen? Zauzetzen a lo que salga, no? Hori da, ez zuk esan. Bueno, bardin de, venga. Ez, zen horri nahi bezu, hau. Nik etxaut bastoiek eitxie, bai ez du zurera zauzelez, egin zeukuzun eta listo, eta barazorik hor. Bueno, bitako bat aukeratu diezu orduan, hau. Hau. Zui izin gustatzen atxu gehile. Ez bat ez biztia. Egin bastoiek, venga, temporitako zu. Honei vuelte atxuet emongo txagu, bale? Takapun txipun, toma la casitos, venga. Bueno, zeuen zara esaten, gustu galditu zeu zer? Neo bakarrik ez dotengo berba, ez? Bai, zein lazai. Ja, ba. Ez que dana diferentia ia. Bueno, basilek hemen. Hau dana ebaitze unien, bale? Gu ebai. Hau neri be, egin izan da altxagu bota tomate lataizkoa, ez? Osea, dauena, tomate pera dauena latatan, altxagu bota ebai, bai. Beni, bueno, osatzen daz, aldaen, alzazu bajatu purbet. Bai. Hori da. Bai, perfecto. Bale? Beira, ikusten duzu, hori eta plantxan jaten, bai egozita, baina gaurko honetan saltzan.
Orain ingo dune da, atara honek, bale? Jo, Beldurtu atara. gabe. Eta bertan Bai, soltatu sartenan, du, botatu dana. zuko horretan, Vale, hori. horrein ditugu barazkiak, konformen. Bueno, bitarte honetan hasieran esan dizugu, Bilbon gabiltzala, ez? Eta Bilbon gabiltza, jatetxeak izena du Mugarra, eta helbidea nola da? Ze ingurutan gabiltza Bilbon? Gauz erdian. Erdian. Zer da, Ercilla 14, Habitu, oso kale ezaguna. da oso albuen, Plaza Jadon albuen. Plaza Moyua, Bai. danontzat, Plaza Hori da. Moyua ezagutzen da bie. Plaza Moyua, eta gero, albuen dau beste plaza txikitxo bat, Bai. dako naizena Jado, dako dena alako... Bai. Eta han albuen, bertan dau Mugarra, Mugarra. jatetxea. Hori da. Mugarra jatetxea, bueno, historiz dako, Mugarra sortu zauen nire sozizo Carlosen aitze eta ama. Bai. Oin dela, 33 urte. Vale? Gero, bueno, sozizo Carlos egun baten esan dut, bueno, lehioan onginen ikasten. Ikasketak lehioan Bai. dituzun. Da, esan dute, amaitxute gero, esan duzten, bueno, Luiskar, nire gurasoak esan duzti hartuteko taberna, guzu neugaz etorri lagundutie eta bestie, da ni joan nintzen beragaz laguntzen. Hori no? da. Da hor, ja, sortu zen... Ordurako Mugarra izenezun jatetxiak? Bai. Beti Mugarra. Dagoen ginenan, bertan, lehenengo Mugarran 4 urte. Bai. Handik gero ja urten ginen, da hartundun beste taberna handi bet. Bai. Hor ginen 7 urtetan, Bai. da hori taberna, 3. zatize, esatile, zigoraren parti haurin histori zen, 3. zatize, zango lehikide, hori, entzun. Bota, saldu erdize, eta egin beste Mugarra bet. Oan dakazuena, hori izango litzake. Beste Mugarra bat. Bale, saltu guz, barrura. Hori de barura, Bai, zuko goxua, ez da? Orain hemos Indarra. indarra mesedez. Bai, bat. Zuk nekorai deitzen diozuan andarinak, obeti nekorak. Inguru batien andarinak deitzen, bai. Bai, gu beti nekorak. Nekorak, hori da, bai. Eta zuek, zean, nekorak beti, ez da? Gaur gure lagune beinatek, endiozku, eskatuten txatez txikizek harinetzeko. Bai. Da programarako esan txat txikizenak ekarteko. Bai. Ekardozte hain txikizek, ez da itxe goziko bari zen edo, ez? Bai, egoziko, jazula zai. Ordan hemen zenbat utziko ditu, 10 minuto nola? Olakuek, 5 minutu, 6 minututan, ni uste dut, aldizela egon. Buelti, emongo txagu bero, ez? Bale, erki. Bale, badakizu, 5 minuto nengo beha zai, eta bere gatoz. Bueno. Txularra da, kaunek, Ja, larri. Amatau, ez? Amatau? Bueno. Itzali. Itzali, bai. Hori da. Itzali. Botako txagu soja pixka bat, bale? Hori da, zutatik kanpoa, ez da? Beti. Zeni, bueno, fijezara, dakoten koletigaz. Bai, ezakin zatozen bermeotikan, o japoniatikan. Horregaitxik. Baina gauza jena nola pixkanaka jakiten ditugun, bueno, dana batea aurren egonen ezin. Soja pixka bat botako txagu. Bai. Bale? Da orain ja, dau enplatateko moduen. Ebatxun, asko ari ez. Bale? Zu, ni bakarrik dazatu berdet. Engo bat. Bat. Ja que txikizeti ez, hori atara hortiz igiri mutu. Bale. Lela ongu, igiri. Bale? Ondo, zuk irekitzen zuen bitartean bainatekin itzen goet, ezta? Bale. Gure arrai saltzailiakin. Hori da, nuna daukazu denda, ez, guk hostelerintzako bakarrik egiten dugu bihar. Telefonoz orduan, ez da? Bai, telefonoz, gaba guztietan, nik itxendo berba bezeroekin, zer bihar duen. Zuk zer dakazun eskaintzeko, eta horrela, ez da? Datorren goizian, portutan mugitzen gara, Bermion, Ondarrun, Lekeition, Merkabilo hauen ere bai, beti kontrola behar da, gauza interesgarria daude. Bizkai inguruan Bai, Bizkai inguruan.
Eta, bueno, dagoenekin beti, klaro, kalitate batekin, Bai. deitzen dut bezeroekin, da hau ondo dago, hau ez dago ondo zuretzat gaur, edo, Baina beste modua batea, bai, edo hori beste da, arrain bat daukazu igual Bai. zuretzako beto, ba, bueno, hola nitxiko dugu bihar, bai. Hola negora usten telefonoz, ez da? Bai, telefonoz, Botafogo. baina, klaro, atentzino pertsonala. Pertsonala. Bai, kalitateko atentzinoa, eta arraina kalitateoki behar dago, baina zerbitzuak ere bai. Eta gero zu bertan jokuten ze partitzea, o baitaren langileak eta gezkazu, Ni langilea daukat, bai, ni ere bai juten naz, bai, ni azkanian egonin behar zara, zuk ikusi behar duzu arraina, eta egonin behar zara bertan. Ez que askotan ez da baitare telefonotik saldu, Ez. Kotxie ireki, Claro, eta batzuk garbituta nahi dute, beste batzuk ez, bueno, hori ja, bakoitzak ikusi behar du, baina, bueno, holan egiten dugu ja. Fenomeno. Bai. Ba, orduan, izen ez Beñat, eta Ni izena? Beñat nahi, Urkijo. Urkijo, Beñat Urkijo, badakizu hemen, Bermeo inguruan da, ezaguna, arraiona dakan, Bai. mutila, hori da. Ba, itxura honekoa, oso ondo. Bueno, ba hori, ni uste dut ja, listo dela. Hori da. Hone platera, dakona niretzat bereztasune da, orain, hone barazki guztizek, dako hiela. Hemen egozi dalez beragaz, beragaz nekorigaz, dako beraz zapore guztize dako. Zualdo zu proba, zati bet, barazkin zati bet, eta ikusko zu zelan dako zu nekoran zaporea barruen. Oantxin bertan izango diot, zuei beti bezala, daztatu baino leheno gure xefaren azken ukituak ezan, bitarte horretan Beñatei agur ezan behar diot, ezta? Bueno, bai, dugu ja junin behar gara biarran, osea que bai. Hori da, ezkerrik asko tortzeagatik, zure arrainekin. Zeueri. Eta hori segarraitu, Bale, bai, olantxe, seguro. Hola, genero honian, eta bizkarrek esaten duen bezala, albarin bada modu. Eskerrik asko. Eta albarin bada modu honian, bai, Bai, hori bai. Zaila izango da, Albadan beti. Bueno, bajo, beste bat arte. Bai, agur. Eta orain, listo, manator daztatzea. Nekorak zartagian gorritu. Azenarioa, tipula, tomatea, porrua eta kuiatxoa zatitu eta oliotan zueztitu. Nekorak gehitu. Ardo txuria bota eta guztia erregozi. Listo, daztatzeko prest. Bueno, venga, animo. Pizka zabaldu duzu. Hori da, lehen da biziatuket. Nekora zati bat. Nekora nahiz da bat obiuki, bat jaten dut bukaeraino, ondo txupauta. Sabore, barazkien sabore desberdin bat, eta orain nola ez, barazki hauek nekoraren ikutua ere. Etxabotaten gatz askorik, ze beran intensidadie da neikoa, Ostantxien horregaz kontuen ibilbide. Bai, berak erabili du intensidadien espresioa eta berez esan barazkiak ere nekoren intensidadia hartu duela eta benetan barazkiekin jateko beste aukera bat eta benetan goxua. Foste nahi.